Zergaitik gertatu zen lehenengo iraultza sozialista Errusian? Nolakoa zen Errusiako biztanleen miseria? Eta nolakoa zen bere sistema politikoa? Zer ideiak eman zioten amaiera zarismoaren erregimenari? Gaurko bideoan galdera guzti horiek erantzungo ditugu. Kaixo Gremlins, gaurko bideoan Errusiari buruz hitz egingo dugu. Zarismoaren garaiko Errusiari buruz. Nolakoa zen zarismoaren sistema politikoa? 20. mendearen hasieran, Zarren inperioa lurralde oso zabala zen, eta lurralde horretan oraindik absolutismo monarkikoa zen nagusi. Politikoki, zarismoa autokrazia bat zen. Zarrak botere absolutua baitzuen. Dekretuen bidez gobernatzen zuen, ez zegoen inolako konstituzioaren mende eta ez zion konturik eman behar parlamentu bat. Burokrazia leial batek eta armada boteretsu batek inperioaren kontrola ziurtatzen zuten eta Eliza Ortodoxoa erregimenaren zutabe ideologiko nagusitako bat zen. Zarra, konkretuki, Eliza Ortodoxoaren agintari gorena zen, eta Eliza horrek eragin handia zuen herritarrengan. Biztanleen 80% analfabetoa zen. Ikusi dugu ja zer nolako sistema politikoa zeukan Errusia, baina zer nolako egoera ekonomikoa zeukan? Ekonomikoki, Errusiako inperioaren ekonomia eta gizarte egiturak Europako atzeratuenen artean zeuden. Nekazaritza zen jarduera ekonomiko nagusiena. Lurra aristokrazia privilegiatu baten eskuetan zegoen, eta aristokrazia hori izugarri boteretsua eta aberatsa zen. Biztanle gehienak nekazariak ziren, eta erregimen ia feudal baten mende zeuden. Bizi baldintzak gainera oso penagarriak. Joputasun pertsonalak 1875 arte iraun zuen, eta abolitu zuten arren, nobleziaren edo lur jabeen botereak aldatu gabe eutsi zion. Errusiako inperioko leku batzuetan, Mosku, San Petersburgo, Uralak, industrializazio prozesu bat hasita zegoen, kanpoko kapitalak bultzatuta, neurri handi batean. Lurralde horietan industriako proletario ugari zeuden, lantegi handietan egiten zuten lan, ia erdiek baino gehiago, 500 langile baino gehiagoko enpresetan eta soldata oso eskasen truke. Sistema politikoa ikusi dugu, egoera ekonomikoa, baina oposiziorik bazegoen Errusian? Zarismoaren oposizioko lehen korronteak, populistak, garotniki deiturikoak edo anarkistak, nekazarien artekoak ziren. Baina proposamen alternatibo argirik gabe. Baina industriako langileen artean idei marxistak zabaldu ziren. Konkretuki, 1888an, Errusiako langileen alderdi sozialdemokrata sortu zen. Alderdi horren buruzagi nabarmena Vladimir Ilich Ulyanov Lenin zen. Berehala, alderdia beste bitan zatitu zen, mentxebikeak, gitxiengoak, eta boltxebikeak edo gehiengoak. Bigarrenak, boltxebikeak, bide iraultzailearen aldekoak ziren. Zarismoaren erreformak nahikoak ez zirelakoan. Horrez gain, beste bi alderdi politiko oso garrantzitsuak zeuden. Alde batetik, alderdi liberal burges bat sortu zen, alderdi konstituzionalista demokrata, edo kadeteak deiturikoa. Eta ezkerrean nekazariengan eragin handia izan zuen alderdi bat, alderdi sozialista iraultzailea edo eseristak deiturikoa. Kontutan eduki dugu orduan sistema politikoa, egoera ekonomikoa, baita oposizioa ere, baina kontutan eduki behar ditugu ere bai beste klabe batzuk. 1905 urtean Errusia oraindik Japoniarekin zegoen gerran. Bi herrialdeek Asiako lurraldeak nahi zituzten eta. Autokraziaren amaiera exigitzen zuen errebolta lehertu zen. Manifestazio baketsu bati Zarrek errepresio bortitzarekin erantzun zion. Egun hori urtarrilak 9 izan zen eta igande odoltsua izena dauka. Baina manifestazioek eta grebek ez zuten etenik izan, eta antolatzeko langileek eta nekazariek Sovietak antolatu zituzten. Zer ziren Sovietak? Kasu honetan langileen eta nekazariak osatutako batzordeak edo herrikoi asanbladak. Egoera ikusita,
parlamenturako sufragio unibertsalean oinarritutako hauteskundeialdia egiteko konpromisoa hartu zuen Nikolas Bigarrena. Baita nekazaritza erreforma bat. Tamalez, ez zuen agindutakoa bete. Gainera, garai horretan Errusia lehenengo mundu gerran sartuta zegoen. 1914 urtean Errusia lehen mundu gerran sartu zenean, argi geratu zen ez zegoela prestatuta gerra hain luzeari, gogorrari eta garestiari aurre egiteko. Errusiako armadak ez zuen ahalmenik. Garraio sistema eraginkorra eta armamentu industria nahikoa falta zitzaizkia. Gainera, Errusiako baliabide ekonomikoak gerrarako erabili ziren. Gosea agertu zen eta nahigabea zabaldu zen langile, nekazari eta soldaduen artean. Horrek, Nikolas Bigarrena zarrari eta zarraren gobernuari babesak kendu zien. Gerrak zirauela, zarismoaren aurkariek bazekiten erregimenarekin amaitzeko eta boterea eskuratzeko ordua zela. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta zuen gustokoa izana espero dut. Gustatu baldin bazaizue gogoratu, eman like eta suskribitu. Agur!